Urrengo diapositiban hor dituzue bi sortzaileak. Jan Conti musikariak eduki zuen ideia sortzeko, Patreon plataforma sortzeko, eta bera musikaria zen, eta da, dagoeneko, jakina, ba, nazkatuta zegoen, ba, ikusten zuelako artistek gero eta premia handiagoa zutela dirua irabazteko eta ba, zelanbait tabernetan eta kalean beti dirua eskatzen eta bar ikusten zituen artistak eta orduan ba, esan zuen ba, internetek laguntza eman behar die artista guziei eta eduki zuen ideia zelanbait babesgoa lortzeko. Baina gero plataforma egin zuena, hemen daukazue, Sam Jam izeneko estudiantea edo ikaslea izan zen, eta Stanford Unibertsitatetik sortutako ikaslea, programatzailea, eta asko zekien hain zuzen horrelako plataforma bat egin ahal izateko. Diapositiba honetan ikusten dugu, hain zuzen, ba, Jan Conti bere maztearekin, Natalirekin, musika taldea sortu zutelako, eta hemen San Franciscon, Sam Jan eta Jan Conti, sortu zen hirian, Patreon sortu zen hirian egindako argazkia hain zuzen ere. Zenbakiak. Ikus ditzagun kopuruak, ze esan dizuet, Patreonek kristorako arrakasta lortu duela, baina aipa dezadan zertan oinarritzen den arrakasta hori. Alde batetik, 5 milioi erabiltzaile ematen dute babesgoa hilero, plataforma honetan. 150.000 sortzaile baino gehiago hori zuzendua da eta Oietxek dira izenda emanda daudenak plataforma honetan, ez dago gaizki, 150.000 sortzaile edukitzea. Eta 2013an, hain zuzen, $1.000.000 ordaindu zien artistei. Hortaz, ba, benetan zenbaki handiak dituela. Eta azaltzeko nola funtzionatzen duen, esan dizuet Javiertxo Tellechearen kanala bizitatzea baino ez dela, eta hor sakondu ahal izateko plataforma honetan, eta zertan oinarritzen den, eta bar. Bueno, lehenengo eta behin esan dezagun, ba, Javier Tellechea beratarra dela, ba, seguraski guretzat oso gurupil dagoelako, naiz eta Txinan bizi izan, ba, hori da gure kanala ba, plataforma hobeto ezagutzeko barrutik. Javiertxok eta Lele emazteak, emazte txinatarrak, ja seireun babesle ditu eta hori 2020ko abuztuan. Eta ja 1.400 dolar irabazten ditu hilero. YouTuben pentsa dezagun ja 400.000 arpidedun dituela. Hortaz jende asko eta zelanbait ba, astean bere bideoak edo biek egiten dituzten bideoak ikusten dituztenak, ikuskatzen dituztenak. Patreon plataforman bideoa jartzeko, Vimeo bideogunea ere erabiltzen dute. Horrexegatik egiten dutena da, lehenbizi grabatu Patreon plataformarako, dirua ematen dielako, eta gero, ba, zarrak badoaz agertzen YouTubeko kanalean. Horrela, ba, patroiek eta nagusiek, Patreonen bikote honek dituen nagusiek ikusten dituzte bideoak lehenago,
eta interaktuatu ere, interaktua aldute ba, egilekin, eta segitu beren bizitza, eta oso importantea dena, zelan baita komunikazioa dago beraien artean, Patroi eta Jabiertzo eta Leleren artean, eta horrela Patroiek erabaki dezakete zein izan daitekeen urrengo gaia bideoa egiteko. Demagun Patroi batek esaten badie, ba, kontxo, ba, zergatik ez egin ba, unibertsitate giroari buruz horrelako gai bat proposatu aldute, eta handik aste batzuetara edo ba, segurazki Lelek eta Jabiertzok egingo dute edo jorratuko dute gai hori, ez da?